Interrupters, taldia de Interrupters aukeratuko neban. Oindala urte batzuken lehen guzinak erakutsi zoztan, eta gustatzen jaten, hau punk rock amerikanua, melodixak asko gustatzen jat, eta letrak esan nahi potentia daukelako bai. Talde igualan disko bat esango notzun, deitzen da Fight to Good Fight, eta lehen esan duten bezala letrak esan nahi asko dauke, sakonak eta melodixak oso politxak. Kantu bat, me kasuen. Hainbeste dare nik esango neban Gave You Everything, edo Xiskero zen, bisa gustatzen jat talde igualanak. Añuben, ya lo siento, baina Añuben desegin abestitxan esaten daben frase bat da itxasoak bueltan sabor dena ekartzen baitu, horrek asko nahi dago esatia. Aspalditxi jarraitzen duten musikari bat da Artola, eta txikitatik, gaztetatik entzun izan dut, bai Fiakrasen, bai Unidad Alabesan, eta gustatzen jatitzen ditun letrak, esanaixak, eta daukan sorkuntza maila da flipantia. Kotxian asko entzuten dut, etxian bai, dutxan entzuten dut musikia, eta bai gehixen bat lehen CD-ak erabiltzen dituan, pila badauzkat etxian, eta oin egisa esan, kotxian eta isa inun ezin dozunez entzun CD-ak, badaukat etxian reproduktoria, baina streaming bidez ikusten dut. Bai YouTubeen, Spotifya saiatzen ez erabiltzen, baina bai. Nik uste dut bi alde darela. Niri guztu jaten asko Bilboko kafe antzokian jo ginen kontzertua, baina gustatzen gabe bai festivaletan jende asko naurrian jotia, beste rollo bat, baina bisa gustatzen gabe. Ikusle bezala toki askotan egon naiz. Gustatzen jat, sala txiki batzuk goxotasun puntu horrek daukena be gustatzen jat, kafe antzokisa erretik hau txenez, baina oso politxa da tokisa eta zela da berotasun hori ematen dutzu. Eta Arrasateko Monterron festivala itzen da nian, eta bertan ikustia hor erdi anfiteatro moduko hortan guai dago bai, soinu aldetik eta ikuskizun aldetik bai. Ez dakit bat aukeratu halko nuken. Dauzkat batzuk oso oroitzapen ona helagadoztenak. Bat da oindala 2 urte Sevillan Red Hot Chili Peppers ikusi ginen Kartujan, hau Golden Blendeko taldekide batzukin. Eta bai, lehen aipatu duten bezala Interrupters, Monterronen Joseben kontzertua oso politxa izan zen, gainera lehen guzinekin eguan berak erakutsi zoztala taldia eta oso politxa izan zen. Eta bai, talde iguala Interrupters ikusi ginen Santanan, Bilbon Las Testarudesekin, eta oso kontzertu hona izan zen bai, goguan daukat bai. Supergaztia izango nintzen, 16 urte hola, eta erosin La Pegatina. La Pegatinan 3. CD-a Xapomelon, uste dut hori izan zen, lehenengo CD-a. Erosi, enaiz akordatzen oso ondo zein erosin eban, aurten ez dut euki aukeria Durangoko azokara juteko, baina bai dauzkat 2 CD regalau indozte lagunek, bat da Orgi, berralako talde bat, hor lagunek eman zozten, eta gero bestia da, Andoainen Gaztetxean jo ginuan lehen lerroak taldeakin, eta beren disko berrixa bala bat postontzian eman zozten.